Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera, gaur gurekin platoan izango dugu hizkuntzen eskubideen behatokitik Agurne Gaubeka, baina orain nas gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko otsailaren 22a da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1900 urtean Luis Buñuel zineman zuzendari espainiarra jaio zen. Urte batzuk beranduago, 1929an, Antonio Machado poeta espainiarra hil zen. Urte batzuk beranduago, 1940an, 14. Dalai Lama berria izendatu zuten Tibeten eta 5 urte bakarrik zituen Tenzin Gyatso. Bukatzeko, gaur bezalako egun batean, baina 1953an, Hans Scholl eta Sophie Scholl Arrosa Zuriko kideak hil zituzten. Pasa gaitezen gaurko albisteen lerroburuak ikustera. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur otsailaren 22a da asteartea, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Magnesitas de Navarrak erditzen proiektatu duen meategia baztandaren iritziaren gainetik egin nahi dute. EH Bilduk apirilaren 17an Iruñan egingo duen manifestazio nazionalarekin ospatuko du aberri eguna, Bakartxo Ruizek eta Arnaldo Otegik Nafarroko hiriburuan jakinarazi dutenez. Hezkuntzak ni publikokoa naiz kanpaina aurkeztu du Nafarroko sare publikoan izena ematera animatzeko. Eskubide sozialetako departamentoak 8 eguneko zentro publiko eta eraberritzeak sustatuko ditu 50 egoitzatan Nafarroan. Iruñako Gaztediaren etxeak pandemia gainditu du 2021an 61.784 erabiltzaile izan baitzituen, 129 gehiago antolatutako jarduera eta zerbitzuetan. Nafarroko euskera ama hizkuntzaren nazioarteko egunean euskarazko ahozko testigantzak biltzen dituen bideo bat argitaratu du Euskera Bideak. Ana Ollo kontseilariak Oroi Bidea ataria aurkeztu du. Luminiszenteak liburua aurkeztu dute Igone Mariezkurrena eta Irantzu Pastorek Iruñako Katakraken. Eta orain errepasatu dezagun aste honetako agenda. Gaur otsailaren 22a asteartea arratsaldeko 6:04 Bentura Ruizen eskutik ipuin kontalaria Mendillorriko liburutegi publikoan. Bestalde arratsaldeko 7:00 bederatzikoa deitutako piano eta bertso ekitaldia Kondestable Zibiboxean. Arratsaldeko 7:00 ere, baina Nafarroa Ateneoko egoitzan Jose Miel Bidador poesia taldea bilduko da. Bukatzeko arratsaldeko 7:00 ere, Golen Baiona zinean Deabroaren hazia proiektatuko da eta solasaldia egongo da. Otsailaren 23an asteazkena Milagrosako liburutegi publikoan ipuinaren ordua ipuin kontalaria egongo da arratsaldeko 6:00. Otsailaren 24an osteguna asteko arratsaldeko 5:30 Dani Martirenaren eskutik tailerra 6 eta 10 urte bitarteko haurrentzat Txantreako liburutegi publikoan. Bestalde arratsaldeko 6:00 San Frantziskoko liburutegi publikoan Isabel Salcedoren eskutik Kamishibai ipuin kontalaria. 6:00 ere, baina Tarrabiako kulturretxean Virginia Elbiraren eskutik Joaldunen soinua ipuin kontalaria. Horretaz gain, Nafarroako Antzerki Eskolan bertso saioa arratsaldeko 7:00. Eta ordu berdinan, baina Uharteko kulturretxean 17. aidanez liburuaren aurkezpena egingo da. Ostegunarekin bukatzeko arratsaldeko 7:30 Iruñeko Zaldiko Maldikon irakurle taldea bilduko da. Otsailaren 25an ostirala kontzertua Zentral Kafe Antzokian Bulego eta Bengo taldeen eskutik. Agendarekin bukatzeko otsailaren 26an larunbata Ibaiertzen Garbik eta Auzolana ateraldia egongo da. Aztertu ditzagun orain gaurko egunkarien azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara.
Lerroburu nagusiak dioenez, Casadok ez du dimititu nahi eta Kongresu Nazionala deituko du Feijóoren aurka neurtzeko. Gainera, honen azpian gorriz nabarmendu du Esparzak PPko buruzagi batzuen politika egiteko modua kritikatu duela, baina Navarra Sumaren jarraipena defendatu duela ere. Beherago argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Txartelbidezko hondakinen bilketa bereziak erantzun positiboa izan du Mendillorrin eta Sarrigurenen. Bestalde egunkariak nabarmendu du bortxaketen gorakada kezkagarria 2021ean 40 kasu izan baitira. Honen azpian, Nafarroak 8 eguneko zentro publiko eraikitzeko asmoa duela jakinarazi du. Horrez gain, Diario de Noticiasek jakinarazi du aurre eta lehen hezkuntzako aurre inskripzioa martxoaren 7tik 11 egingo dela. Beherago 70 egoitzetako langileak lan hobekuntzak eskatzeko grebara joango direla azpimarratu du. Bestalde, osasuna 4. dosirako arrisku handiko 5.000 pertsona deitzen hasi dela nabarmendu du egunkariak. Honen azpian, frankismoan errepresaliatutako osasunzaleen memoria senatura iritsi dela azpimarratu du. Eta bukatzeko 3 gidoilari nafarrek Amazon telesail berri 2 sinadura jarri dietela jakinarazi du. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Egunkari honen lerroburu nagusiak dioenez, Casadok astebete irabazi du eta astelehenerako PPren zuzentarau nazionala deitu du. Ondoan egunkariak gorriz azpimarratu du bortxaketak izugarri ugaritu direla Nafarroan 18tik 40 urte batean igota. Honen azpian Putinen argazki batek lagunduta horrela dio lerroburuak. Vladimir Putinek inbaserako aitzakia jarri du. Goiko aldera itzulita krisez azpimarratutako lerroburuetatik lehendabizikoak horrela dio. Ikasturtearen aurre inskripzioa martxoaren 7tik 11. Bigarrenak ordea horrela dio, 22 ez ditu txartel edukiontziak erabiltzen. Eta bukatzeko 3. dioenez inauteriak Nafarroara itzuli dira. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusiak dioenez, Errusiak fase berri bat ireki du Donetsk eta Luhansk aintzat hartuta. Horretaz gain, egunkariak azpimarratu du baroiek bizkar eman diotela Casadori eta Diaz Ayusok oinordetza grina ukatu duela. Honen azpian dagoen lerroburuak dioenez, Eusko Alkartasuneko zuzendaritzak amaitutzat eman du eztabaida eta aro berri bati ekitea erabaki du. Horretaz gain, egunkaria jakinarazi du Auzitegi Gorenaren akats batek berretsi duela Berterrek ez duela bilaketa ordainduko. Honen ondoko lerroburuak ordea horrela dio, musukoari agur barrualdeetan berandu baino lehen. Bestalde egunkariak jakinarazi du EH Bilduk manifestazioa egingo duela Iruñean aberri egunean. Hurrengo lerroburuak ordea horrela dio, arlo digitalean euskararen erabilera handitzeko plana. Eta bukatzeko Garak Gervasio Sánchez argazki kazetariaren aipuan nabarmendu du eta horrela dio. 40 urte daramatzat indarkeria erretratatzen eta ez dut leihotik lan egingo. Berria egunkaria aztertuko dugu orain. Lerroburu nagusiak dioenez Putinek independentzia aitortu die Donetskeko eta Luhanskeko errepublikei. Beherago Zeamaizen kontzertu baten argazkiak lagunduta horrela dio lerroburuak, udaberrirako bueltan. Bestalde egunkariak azpimarratu du pandemia trantsizio fase batean dagoela uste dutela adituek eta ikuspegi globala eskatu dutela. Horretaz gain Bermeon Elizaren meneko eskola batean gertatu ziren sexu abusuak salatu dituztela jakinarazi du. Honen ondoan argazki txiki batek lagunduta egunkariak Iwo eta Beberen Z8 erakunde feministako kidearen aipua nabarmendu du eta horrela dio. Etiopiako gatazkako bi aldeek gerra arma gisara erabili dute bortxaketa.
Honen ondoan egunkariak nabarmendu du Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Aldundiak ordainduko dutela Galdakaorako metroa. Bukatzeko gorriz horrela azpimarratu du egunkariak. Miguel Ángel Lotina, etxean indarrak hartzen. Euskal Herria Irratia bukatzeko. Lerroburu nagusiak dioenez gobernuak ez ditu aintzat hartuko labek eta elak dekretuari egindako alegazioak. Bestalde, bortxaketa kopuruak Nafarroan gora egin duela nabarmendu du Euskal Herria Irratiak. Eta bukatzeko mankomunitateak zaborrontzi elektronikoak Iruñeko auzo gehienetara zabalduko dituela jakinarazi du. Ikus dezagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur eguzkia izango da protagonista. Goizean goiz hotza egingo du eta ipar-ekialdeko zein lekutan behodeien arrastoak agertuko dira. Baina gaur giroa eguzkitsua izango da eta tenperaturak gora egingo du. Egunaren erdiko orduetan tenperatura suabea izango da 15 gradu eta 17 gradu zentigradu inguruko maksimoekin. Goizean hego haizea gailenduko da eta gero arratsaldean iparraldeko haizea ibiliko da Ebro ibarrean bolada gogor batzuekin. Asteazkenean giroa lasai eta eguzkitsua jarraipena izango du. Batez ere goizean urdingune zabalak ikusiko ditugu. Arratsaldean erdi mailako hodei eta goi-hodei gehiago agertuko dira, hala ere giroa argitsua izango da. Haize suabea ibiliko da, barnealdean hego haizea nagusituko da eta kostaldean ipar-ekialdekoa ibiliko da. Minimoak beste koska bat jaits daitezke eta barnealdean izotza egin dezake. Maksimoak aldiz ezer gutxi aldatuko dira eta apur bat igo daitezke. Gaurkoan hizkuntz eskubideen behatokitik Agurne Gaubeka etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Kaixo, Agurne, zer moduz? Kaixo, egunon bai ongi. Bueno, konteguzu pixka Nafarroako parlamentuak hau batez onartu du ez izapide elektronikoak euskaraz egin ahal izatea bermatuko duela. Orduan hori konteguzu pixka bat. Bueno, hau kontuan izan behar dugu, aurrekoan ere azaldu genuen, hau pixka bat dator urtarrilean UEMak eta hizkuntza eskubideen behatokiak parlamentuari egiten dioten azalpen batzuk ematen dituzte. Pixka bat azalduaz herritarrek ezin dituztela izapide elektroniko gehientsuenak euskaraz egin, eta bestalde ere pixka bat salatzen genuen herritarrekiko eta udalekiko zerbitzuetan edo ematen zen arretan ere euskaraz egin ahal izateko oztopo nabarmenak zeudela, ez? Hau da, zuk Nafarroko Gobernuko departamentu batetara deitzen zenuenean galdera bat egiteko edo zalantza bat argitzeko edo dena delako prozedimendu bat egiteko, jendeak pixka bat kontatzen ziguna da ezin zuela euskaraz egin, beti erantzun berdin ematen zitzaiola. Edo bai kasualitatez euskaraz ekien langilea ez egoela momentu horretan dena delakoa, beste askotan eskatzen zitzaion herritarrari gaztelaniara pasatzeko, edo beranduago deitzeko, pixka bat hori da aurkezten genuen parlamentuan, ez? Eta bestalde, esan dugun bezala, izapide elektronikoena. Hau da, errentarekiko izapideak edo egin behar batzuk, orain modu elektronikoan egin behar baditugu, ez egoela modurik euskaraz egiteko. Edo diru laguntza batzuk aurkezteko orduan, o dena delako dokumentazioa internetetik jaisterako orduan, bai euskarazko dokumentazioa falta zela, dauden pixka bat txantilloiak, plantillak horrelakoak ere gaztelania hutzean jartzen dituztela departamentu ezberdinek, gero izapide batzuk udalek egiten zituztenak, udalek ere hainbat izapide elektronikoki egin behar dituzte gaur egun. Horietan ere udalek salatzen zutena pixka bat da, sartzen zirela Nafarroko Gobernuko sisteman bertan,
eta hainbat egin bide gaztelania hutzean egiten zituztela. Gainera kontuan izan behar dugu, adibidez UEMako udalek euskaraz funtzionatzen dutela, beraiek dokumentuak eta dena euskaraz dituzte, eta horiek elektronikoki erregistratzerakoan arazoak ematen dituztela. Orduan, pixkat joan ginen datu horiekin, datu horietan azaldu genuen, adibidez, izapide elektronikoen 23% bakarrik egin zitekela euskaraz herritarren kasuan, eta udalen kasuan, elektronikoki zituzten izapideetatik 2,5 inguru soilik egin daitezke euskaraz. Orduan, panorama horrekin, salatzen genuen, benetan Nafarroko gobernuak baduela bete behar bat, bai herritar eta udaleekiko, guzti horiek, azkenean, izapide elektronikoez ari garenean, ari gara, azkartasunaz, efikaziaz, eta aldiz euskaraz egin nahi bazenitu, oztopoak zenituela, Eta orduan nahien erantzuna izan da baiezko hau aldatuko dela eta hau egingo dela horrela izango da? Alde bi izan zituen gaiak, Karo, guk bai eskatzen genuen izapide elektronikoena, baino baita arretaarena. Hau da, izapide elektroniko asko ematen dituzte departamentuetako langileek beraiek, eta langile gestionatu behar dituzte izapide elektroniko horiek. Orduan, guk ulertzen genuen ere, departamentu bakoitzean langileek gaituak egon behar direla euskaraz zerbitzu hori atenditzeko, zerbitzu telematiko hori atenditzeko, edoze dokumentu euskaraz ulertzeko, baino baita herritarrengatik edo udalengatik jasotzen zutena euskaraz pixka bat jakiteko zer jartzen duen dokumentu horietan, bestela ez du inongo zentzurik. Orduan, pasatu zena zen geroa bai eta EH Bilduk mozio bat sartu zuten parlamentuan Nafarroko gobernuari eskatzeko izapide elektroniko horiek arreta, zuzeneko arreta telefonikoa ere euskaraz ezartzeko, baina hirugarren puntu bat bazen, eta zen horiek gauzatzeko departamentu bakoitzean beharra dina lanpostu, euskarazko profila zuten lanpostuak sortzea, eta hor etorri da pixka bat eztabaida, eta azkenean zer pasatu da, aho batez onartu dutela behintzat izapide elektronikoak denen eskura euskaraz egon behar direla, eta horiek azkartzeko konpromiso bat hartu da, baina hirugarren puntua hau da, izapide elektroniko horiek eta euskarazko arreta hori bermatzeko langileen lanpostuak, euskarazko lanpostuak sortzea hori ez dut onartu, Orduan, pixka bat, gure salaketa edo zen egin nahi dutena dena itzulpengintza zerbitzuen bidez, eta hori da, azkenean, hemen 15 urte dira izapide elektronikoen dekretuan martxan jarri zena, administrazio elektronikoarena, eta ikusi dugu, behin eta berriz, langileak euskaraz hartatzeko gaituak ez dauden bitartean, izapide elektroniko horiek ere ez direla ongi euskaratzen, Orduan, guk pixka bat hankamotz ikusi dugu parlamentuan onartu dena. Eta orduan, zuen ustez, horri aurre egiteko, zer egin beharko litzateke? Zuk aipatu zuen bezala, ezin dira izapide elektronikoak aurrera eraman langile euskaldunik gabe, orduan, zein da zer egin beharko litzateke? Batetik, bai, esan dugun bezala, departamentu bakoitzean lanpostuak derrigortasuna, euskarazko derrigortasuna duten lanpostu batzuk ezarri beharko litzateke, baina hori adibidez parlamentuan ez da onartu, baina badaude bestelako tresna batzuk ere. Aipatu da itzulpengintza, itzulpengintza izan daiteke beste tresna bat, baina bere horretan funtzionatzen ez duena. Gero lanpostuekiko bada beste neurri garrantzitsu bat ere, eta da merezimenduen dekretua. Hau da, lanpostu batzuk euskarazko profila izan beharko lukete, baino departamentuak euskaldundu aldituzu ere, edo zerbitzu horiek euskaraz emanalizatea sustatu, merezimenduen dekretuarekin. Hau da, lanpostuen deialdiak ateratzen direnean, euskara kontuan hartzea, puntuazio duin bat ematea. Eta
horrere ikusten gabiltza, nolatan atera duten merezimenduen zirribor hori, lanpostu publikoena, eta horrere, adibidez, eremu euskaldunean, legeak ezarritako eremu euskaldunean, ez du baloratuko euskarak, eremu mistoan lanpostu batzuetan bakarrik, eta eremu euskaldunean ere ikusi dugu aurreko dekretuak sartzen zuen 23% arteko merezimendua euskararena hori ere jaitsi dela, ez? Orduan, bai, kezkaz bizi dugula, merezimenduen dekretu horrek ere, zenpututaraino, sortuko dituen, are oztopo gehiago, departamentu horiek euskaraz funtzionatu alizateko, eta adibidez, izapide elektronikoena edo arretarena euskaraz eman alizateko, ez? Ez duk oraintxe aipatu duzu hori Euskararen dekretuaren zirriborrarena eta oztopoena, zergatik, horrekin eta orain hitz egin dugunari buruz, zergatik hainbeste oztopo hemen Iruñan edo Nafarroan euskaraz hitz egiteko, edo euskaraz bizitzeko? Ez dakit oso ongi nola erantzun galdera hau, egia da, uste dudala dela aitortza kontua, ez? Ez zaio hizkuntza bati, eta batez ere hizkuntza horiek dituen hiztunei, azkenean pertsonen eskubideak dira, pertsona horiei ez zaie aitortza berbera egin nahi. Hau da, hemen ulertzen dut lehenengo mailako eta bigarren mailako herritarra gaudela, ez? Eta ez dela behar bezala onartzen eskubide batzuk dituztela. Hau da, nik gaztelania eta euskara ongi menperatzen ditut, baina eskubide berbera izan beharko nuke euskara erabiltzeko, gaztelania erabiltzeko dudan eskubide berbera. Eta ez dugu, ez? Eta pixka bat hortik datoz errezeloak edo ez daki nola esan, ez? Sortuak dauden oztopo guzti horiek. Nik uste dut, azkenean, Nafarroan etorkizunera begira jartzeko garaia dela, eta hor erabaki argi bi daude. Edo bat, jarraitzen dugu orain bezala, jarraitzen dugu justizia ez hori nolabait legitimatzen, jarraitzen dugu herritarren arteko ezberdintasuna ezartzen, jarraitzen dugu adibidez euskararen legeak ezartzen dituen mugak jartzen, edo goazen horiek pixka bat gainditzera, eta etorkizuneko Nafarrei ere erakustera, hemen badirela hizkuntza bi horiekin funtzionatu dezakegula, baina baita ere batek gaztelania erabili edo euskara erabiltzeagatik eskubide berberak izan beharko lituzkela, ez? Askotan aipatzen dugu sexua, arraza edo bestelako izaera edo motivazioengatiko berdintasuna sustatzen da, baina aldiz Nafarroan hizkuntzarengatikoa ez da tratatu nahi, ez? Zuk oraintxe aipatuz hori hizkuntzaren berdintasuna edo parekotasun bat izatea, ez? Beste batzuk ordea aipatzen dute hori euskararen inposaketa dela edo pertsona hori zer erantzungo zenieke? Hizkuntza gutxitu bat ez dela inposatzen. Hau da hori hizkuntza gutxituen Europako gutunak argi azaltzen du, ez? Gutxituta dagoen hizkuntza bat sustatzeko hartzen diren neurriak, hau da berdintasun hori bermatzeko hartzen diren neurriak ezin direla goragotik dagoen, goian dagoen hizkuntzarekiko edo hizkuntza hegemonikoarekiko diskriminaziotzat hartu, ez? Hori da benetan, izugarria da benetan esatea euskara norbaiti hemen inposatzen zaiola eta ez da, erakutsi nahi dena da pertsona bi bate gaztelania erabili edo euskara erabiltzeagatik zerbitzuak, Nafarroko gobernuaren zerbitzuak adibidez berdintasunean jasotzeko eskubidea dutela, ez? Eta hori inposaketa bada, hau da, zerbitzu horiek ematen dituenak, baditu herritarrekiko betebehar batzuk. Eta hori da hemen oinarrian duguna. Betebehar horiek betetzeko, langile horiek izan behar dituzte ezaugarri batzuk.
Norbaiti esango zenioke, lanpostu bat sortzen dugu eta behar dugu arkitekto tekniko bat, eta norbaiti esango zenioke behartzen zaudela guztiei arkitekto tekniko titulua ateratzera, da betekizun bat, zerbitzu egoki bat emateko betekizun bat, Orduan, inposizioarena da inposaketarena nik uste dut jende askok baduela retrospekzio bat egin beharra, bere barnera begiratu beharra eta ikustearena pixka bat nolatan ari diren, esan dugu lehen dei bat egiten duzunean Nafarroko gobernura eta euskaraz ateratzen zaizu, egunon, zerbitzu hau behar dut, eta irantzuten dizutenean gaztelaniaz egiteko, nor ari den zer inposatzen, pixka bat, ariketa hori egiteko. Agurne, eta horren arira pixka bat, Nafarroan Navarra Suma adibidez da talde politikoan normalean euskararen alde agertzen ez dena. Orain izapide, hasian nahi patuguna izapide elektronikoen aferarekin alde agertu da, zergatik zer gertatu da hemen? Alde agertu da, nolabait oso evidentea delako legeak bermatzen duela izapide elektroniko horiek euskaraz egotera. Baina baita alde agertu da, badakielako ez betetze horiek ez diotela inongo ondoriorik ekartzen. Hau da, nik esan dezaket publikoki arrazakeriaren kontra nagoela, baina gero politikak sustatzen baditut arrazakeriaren aldekoak, eta da horiek aurrera eramateak inongo ondoriorik ez badakarte, nik esango dut arrazakeriaren kontra nagoela, Pixka bat hori gertatu da parlamentuan, Hau da, esaten da, izapide elektronikoak euskaraz bermatu behar direla, baina batetik ez bermatze horrek, ez dio urteak daramatzagu, berez euskaraz eduki beharko genituzken zerbitzuak ez ditugu euskaraz, eta badirudi hemen ez dela ezer gertatzen, Batetik hori, eta bestetik ere, Navarra Sumaren hitzetan ez dira lanpostuak behar euskarazko zerbitzu horiek emateko, itzulpengintza zerbitzuek egin dezakete. Eta guk hemen ikusten duguna da, urteak daramatzagula gauzak itzulpengintza zerbitzuetara euskara bidera botatzen dituzte, itzultzeko, baina ez dugu gaitasunik, ez dago itzulpengintza zerbitzu bat gaitasunik duena, benetan departamentuetatik sortzen den guztia, egunero sortzen den guztia euskaratzeko, ezinezkoa litzateke, baina naiz eta errekurtso gehiago jarri, hori benetan administrazio publiko batentzat ez da efikaza, ez du eraginkortasunik, eta bestalde, dirutza izugarria gastatu beharko luke, eta hor badu bestelako erraminta batzuk baditu, lehen esan duguna lanpostuena. Eta Agurne, gauzak horrela, hizkuntza eskubideen behatokiak ze helburu zehaztu ditu, adibidez hurrengo hilabetetarako? Gai honekin jarraitu beharko dugu, batez ere hor esan dugu, badugu merezimenduen dekretua. Merezimenduen dekretu horren zirriborroa aurkeztu zuten pasaden hilabetean, funtzio publikoaren mailan egon zen zirriborro hori, sindikatuek beraien helegiteak aurkeztu dituzte, baina pasatu beharko da ere gobernu irekitik. Hor asko esango dugu, edukiko dugu esateko, bai Nafarroko eragile ezberdinek eta bai herritarrek, azkenean zerbitzua jasotzen dituztenak direla, Orduan guk iragartzen dugu, dekretu horrekiko bultzada bat, uste dugu oraindik aldatu daitekela, eta bultzada bat eman beharko diogula bai herritik eta bai hizkuntza eskubideen behatokitik, eta gero hor aurrerantzean ez ditugu deskartatzen mobilizazioak egongo direla, eta jarraitu beharko dugula hizkuntza eskubideen gaia Nafarroko gobernuaren platerean edo jartzen, Eta, bestalde ere, hor dugu hezkuntzako matrikulazioak hasi dira, honen inguruan ere ez dugu komentatu, baina pasaden astean Nafarroko parlamentuan Navarra Sumak aurkeztu zuen mozio bat, eta PSN-eren oniritzia ere izan zuen,
A eredua zabaltzearen inguruan. Hau da, Nafarroko plan estrategikoan sartzen zen A eredua sistema, hau da, Nafarroko haur guztiei nolabait euskara ordu batzuk ezartzearena aztertuko zela, ez? Ez dugu esaten, ez da eredura zabalduko dena, aztertuko dela. Eta horren kontrako mozio bat ere aurkeztu zuen Navarra Sumak. Orduan guretzat ere garrantzitsua da zer esaten ari diren, ez? Hau da, ez badute nahi, ez da batetik etorkizunean egoera eta diskriminazio hauek gainditzea, baino baita ez dutena nahi da haur guztiei euskara nolabait eskaintzea edo euskarara gerturatzea, ez? Eta hor ere, nik uste dut, egin beharko dugula bultzadatxo bat, eta pixka bat guraso guztiei eta familia guztiei azalduaz zein onuragarria den, euskara denon eskuetan izatea, eta nafar guztiek dutela eskubidea euskara ezagutzeko, euskarara gerturatzeko, ze horrek gerturatuko gaitu ere herritarren arteko berdintasun eta kohesiora, ez? Agurne, zuentzako garrantzitsua da mobilizatzea eta erakustea zuk aipatu duzun eskubide urraketa honen kontra edo salatzen duzuela? Bai, oso garrantzitsua da, azkenean aurrekoazten parlamentuan aipatu zena da, benetan herritarrek badugula eskubidea, adibidez hori, onartu zen administrazio elektronikoetan euskarazko zerbitzua jasotzeko. Guk bai, hemendik eskatu nahi dieguna herritarrei da, benetan administrazio elektronikora sartzen direnean eta izapide bat ez dutenean aukerarik euskaraz egiteko, hori nonbait dokumentatzeko. Eta horren konstantzia utzi behar dugula. Konstantzia utzi behar dugu, ze beste 10 urte barru hau bete ez bada, guk nahi duguna da pixka bat kexa guzti horiekin eta konstantzia guzti horiekin berriz Nafarroko parlamentura joan. Ze joan beharko da, argi dugu joan beharko dugula eta berriz beste bultzada bat eman beharko diogula honi. Orduan guk bai, hemendik dei egiten diogu jendeari hizkuntza eskubideen behatokian badugu tresna bat euskararen telefonoa izanekoa. Eta euskararen telefonoaren bidez, bai edoze tramite edo edoze arreta Nafarroko gobernuan eskatzen dutenean eta ikusten dutenean euskaraz egin ezinen daudela, gurekin kontaktuan jartzeko, euskararen telefono hori erabiltzeko eta bai kexa bat jartzeko Nafarroko gobernuari, ez? Esan ez, nire eskubidea dut dokumentazio hori edo tramite hau euskaraz egin ahal izateko eta ezin izan dute egin, ez? Orduan, hor badugu irubebikoitza euskararen telefonoa.eus helbidea eta horren bidez guri kexak helarazi aldizkigut herritarrei. Osongi. Orain elkarrizketa bukatzeko, zeo zer gehitu nahi baldin baduzu, zure txanda ere bai. Ez, pixka bat hori ez, dei egitea hemen batzutan parlamentuan, politikariengan jartzen dugula fokoa ez, eta horiei pixka bat eragiteko hemen herritarrek dugula giltza ez, beti esaten dugu herritarrek dugula boterea giltza edo behintzat izan beharko genukela ez, eta beharrezkoa dela benetan horrelako gauzak aldatu nahi baditugu, bakoitzak bere kontzientzian ere nolabaiteko ardura hartzea, badakigu neketsua eta pisutsua dela, baina hemen goikoak eragin nahi baditugu betik egin beharko ditugula. Oso ongi. Honekin bukatutzat emate dute gaurko elkarrizketa Agurne, eskerrik asko etortzagatik eta gurekin guzti hau konpartitzagatik ere bai. Eskerrik asko zuei. Ikus ditzagun orain Iruñerriko udaletako albisteak. Aurten COVID-19ak ezarritako geldialdiaren ondoren inauteriak ospatuko dira Berriozarren. Otsailaren 25ean, ostirala 5:30 hasiko da Euskal Herria plazatik aurrentzako mozorro desfilea.
Ondoren 7:30 Txolin konpartsak Berriozarko alde zaharretik Artikarainoko ibilbidea egingo du Ezkabamendian barrena. Bertan Berriozarko inauterietako pertsonaia nagusiak ekarri nahi da gogora Txolin Artikako alkate frantziar okupazioaren garaian. Okupazio horren aurka borrokatu zuen gerrialaria ere izan zen Espozi Minaren agindupean, eta bestalde larunbatean 26 inauterietako hainbat jarduera izango dira Berriozarren. Goizean potoa egingo da eguzki txarangarekin eta ondoren Bazkari Herrikoia Euskal Herria plazako karpan. Burlatako udaleko lorategi zerbitzuak prozesionariako bolsonak kendu eta eraztuna jarri ditu herriko pinu eta zedroi eragiten dien izurri horren aurkako borroka integratutako metodoen barruan. Lorategien zerbitzuak herriko hainbat landare espezieri eragiten dieten izurriak kontrolatzeko jarduerak egiten ditu, hala nola pinuaren prozesionariari, espelaren beldarrari, asiar listorrari eta abarri. Bestalde, kulturarteko topagune bat sortu nahi dute munduko ahots eta musiken bitartez. Abesbatza bat, non Burlatako bizilagunen kulturarteko elkarbizitza lortuko den, bere emanaldiekin kultura aniztasunaren aberastasunaren inguruan sentsibilizatzen lagunduko duena, eta parte hartzaileei musikaren onurak ugariak ekarriko dizkiena. Abesbatza erabat amateurra izanen da, eta bertan parte hartzeko ez da beharrezko ahots edo musika ezagutza handiak izatea. Abesteko ongi pasatzeko eta jatorri desberdinetako abestiak interpretatzeko gogoa besterik ez. Helduei zuzenduta dago, dohainik da, eta ostegunetan 6:30 8:30 egingo da. Burlatako kulturretxean izango da martxoaren 17-tik ekainaren 23 eta iraiaren 8-tik abenduaren 15-era. Gainera, antzerki tailerra itzuli da kulturen arteko bizikidetzarako gune bat sortzeko eta kultura aniztasunaren aberastasuna sentsibilizatzeko azken emanaldiaren bidez. Helduei zuzenduta dago, doakoa da martxoaren 15-tik ekainaren 28-ra eta iraiaren 6-tik abenduaren 20-ra asteartean 6:30-tik 8-tara kulturretxean. Hirigintza gerentziak asteazkenean egingo duen bileran misioilarien HAPB delakoaren behin betiko onarpena aztertuko du. Plan horrek Jesusen bihotzaren eta Mariaren misioilarien ingurua berrantolatuko du bigarren zabalgunean. Dokumentuan besteak beste Amaia kalea Monjardin kalearekin lotu arte, oinezkoek izango duten luzapena jasotzen da, bai eta komunitate bizitegirako eta laguntzarako eraikin bat eraikitzea ere. Honekin bukatutzat ematen dugu gaurko saioa, eskerrik asko beste behin zuen arretagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.